Gaurko topaketaren helburua izan da batez ere espazio bat eskaintzea enpresei, Arabako enpresei, euskaraz eroso aritzeko eta beraien praktika onak partekatu eta elkar ezagutzeko, bai, konexioak eta bultzatzeko konexio berriak. Langileok oso motibatuta gaude eta horri da lan handia egin dugu horretarako, adibidez mintzalagunak, ikastaroak eta abar. Eta horrek nabarmen handia izan du gure enpresan eta gure motivazioan. Eta gero beste gauza bat izango litzateke, San Jose taldearekin egin dugun lana, ezta? Zen lan horrekin lortu egin dugu hemen euskaraz egiten dugun langileok euskara maila igotzea, ezta? Orain lehen 110 ginen eta orain gutxi gora bera 130 gara. Guk gehien nabaritu duguna izan da barneko jentea, gure langileek euskararekiko zeukaten beldur hori kendu dutela. Batzuk animatu dira euskara ikastaroak egitera, badakigu ez dela epe motzean nabarituko, baina pintzate badoazte. Eta beste alde batetik ere, kanpotik datorren jenteak ere gurekin euskara gehiago erabiltzen du. Gero eta gehiago, entzuten da gure lantokian euskara. Hor bi fase desberdintzen ditugu ondo. Lehenengo fase bat barne lan handia egin zana, eta orain bai gaude gehiago zentratuta kanpo lan horretan, gehien bat bezeroei euskeraz arreta ona eskaintzeko, eta nabarmenduko nukena da igual lehenengo hitz hori euskeraz egiten dugula. Hemen gaudak hau idazkaritza eta bideoak izan dutenak, eta gero hortikan sartuta hau ezkuntzako sartuko da horrela. Las Arragasariak eredu proiektuaren helburua bada, Las Arragasaria jaso dutenen praktika onak nolabait elkartu eta partekatzea. Bideoak jaso ditugu webgunean eta ari gara sare sozialetan zabaltzen, Araba euskara lanean traolaren bitartez.